lagunok zuekin Gandasegi ikastetxeko Gandasegi irratia. Gaur urtarrilaren 11 da ostirala eta 3. mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaioa. Hau, nahiak esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Unaik jantokiko menuaren berri emango digu eta azkenik txiste bat kontatuko digu Aimarrek. Kirola, kultura eta urtebetetxak ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletik galdu egin du Valentziaren kontra. Adurizek sartutako gol batekin irabazten hasiarren Soldadok eta Jonasek markagailuari buelta ematea lortu zuten. Bielsaren taldeak lanean jarraitu beharko du egoera hobetzeko. Une honetan 12. dago sailkapenean. Unaik zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frikituak eta postrea jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua dilako. Nahiak esango aldi guzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartu behar duzuela kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Aimarrik. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txoridendara sartu da eta loro helbiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzan soka bana zuen, bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez, gero euskaraz hitz egingo dizu, eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz mokoz aurrera. Jarraian, gaur gure herrian izan den kultur ekitaldi baten berri emango digu Maienek. Gaur arratsaldeko 6etan Rafa Ruedaren kontzertua izango da kulturetxean. Bere disko berriko abestiak eskainiko ditu musikari mungiarrak. Gazteek ez dute sarrera ordaindu beharko. Nire izana, ni naizena, pasioan dabil batetik bestera. Ia metroz metro, zaiezten zulo. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta provintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Eta txisteren ostean amaitzeko gaur urteak zeinak betetzen dituen zango digu Luziak. Gaur Jonatan Maiaren urte betetzea da, 10 urte beteko dituzte, ondo pasazuen egunen, eta ea opari asko ekartzen dizkizuten. Zorionak zuen lagun guztien partez. Hau izan da dena lagunak, segi Gandasegi irratia entzuten egunero. Gero arte buena parte. All around.